Zer agiri behar dituzu aba egiteko? Aba egiteko zenbait agiri bete eta aurkeztu behar dituzu. Haietan idatziko duzu zuretzat zer nahi duzun. Agiri horiek aurkituko dituzu bideoak dauden web orri honetan, bertan dagoen aurretiazko borondateen erregistrorako estekan. Ondotik aurkeztu beharreko agiriak izeneko atalean sartu behar zara. Bertan ikusiko duzu aurkeztu beharreko 4 agiri daudela. 1. Aurretiazko borondateen agiria edo aba. 2. Erregistroan inskribatzeko eskaera. 3. Nanaren edo nortasun agiri nazionalaren fotokopia. 4. Ordezkariaren nanaren fotokopia ordezkaririk baduzu. 1. Aurretiazko borondateen agiria edo aba. Atal horren barruan eredu orientagarria izeneko agiria ikusiko duzu. Abaren eredua da eta lagungarria izaten ahal zaizu zurea egin dezazun. Nahi izanez gero, eredu hori bera erabiltzen ahal duzu. Bestela, nahi dituzun atalak hartzen ahal dituzu eredutik zure aba egiteko. Eredu orientagarriaren hasieran adierazpen bat dago. Bertan zure izena, abizenak, nan-a eta helbidea ageri izanen dira. Adierazpen horrek balio du zera esateko. Ondotik heldu dena askatasunez idatzi duzu eta zure erabakia da. Abaren ereduak 7 atal ditu. 1. Lehen atalean isa batez markatu behar duzu bizitzan zuretzat garrantzitsua zer den eta zer nahi duzun lantalde profesionalak kontuan hartzea. Aurretiko gogoetarako laguntza atalean azaldu ditugun galderetatik ateratzen ahal dituzu ideia batzuk. 2. Bigarren atalean adierazi behar duzu zure osasunarekin lotutako zer egoeratan nahi duzun aba kontuan har dezaten. 3. Hirugarren atalean adierazi behar duzu osasunaren arloko profesionalek zer egin behar duten eta zer ez. Adibidez, adierazten ahal duzu ez duzula nahi bizitza makinak eta sendagaiak erabiliz luzatzea. Edo adierazten ahal duzu ez duzula minik edo bestelako sufrimendurik izan nahi. 4. Laugarren atalean esanen duzu organoak dohaintzan eman nahi dituzun edo ez. Zure organoak dohaintzan emateak esan nahi du ezen hiltzen zarenean organook behar dituen beste pertsona batek izanen duela, adibidez zure bihotza eta zure giltzurruna. 5. Bosgarren atalean adieraziko duzu ea nahi duzun unean iristen delarik eutanasia aplikatzea. Eutanasiari buruzko martxoaren 24ko 3/2021 lege organikoari esker egiten ahal da hori. Eutanasia da hil nahi duten pertsonek jasotako laguntza. Horretarako, baina eutanasiaren legean idatzitako betekizunak bete behar dituzte. Hiltzeko laguntza hori sendagai bat da. Behar izanez gero, legea azaltzeko eskatzen ahal duzu. 6. Atal honetan sinatu egin behar duzu. 7. 7. atalean ordezkariaren eta haren ordezkoaren datuak paratu behar dituzu. Baita haien sinadurak ere.
2. Erregistroan inskribatzeko eskaera. Eskaera honen bidez, baimena ematen duzu zure aurretiazko borondateen agiria. Aba, Nafarroako eta estatuko aurretiazko borondateen erregistroetara bidaltzeko. Aba, erregistratuta arreta ematen dizuten osasunaren arloko langile guztiek eskuratzen ahalko dute. 3. NAN-aren edo nortasun agiri nazionalaren fotokopia. Zure pasaportea ere bidaltzen ahal duzu. 4. Ordezkarien datuak. Ordezkariak eta haren ordezkoak NAN-aren edo pasaportearen fotokopia bana aurkeztu behar dute.